¡Obrero despedido! Eta erreforma berriak ba, gure lan aurkitzeko eta gure baldintzatan ere eragina izan duelako. Aurtengo greba orokorrak pasaden maiatzaren 21ean izandako greba orokorra baino arrakastatsuagoa izaten ari dela oraindik. Badakigu bortziri 101 geldirik dagoela, sakana ere ia erabatekoa da lanustea, eta Iruñarrian oso importantea izaten ari da industrian egoten ari den lanuste maila. Gutxieneko zerbitzuak erabili dituzte bai administrazio publikoetan eta baita ere garraion, grebaren arrakasta baldintzatzen saiatzeko tresna bezala UPNren aldetik, hori argi eta garbi ikusten dugu, baina horren gainetik ba, emaitza oso oso polita y se están ahí. Berriro ere, Donostia, Gipuzkoa, itxita dago, itxita! Eta iaz bezala, gu guztion erantzuna zapusten saiatu dira. Baina berriro ere, Euskal Herriak erakutsi du, badaukala agenda propioa, aspaldian ikasi genulako, gure eskubideak defendatzen eta krisiari aurre egiten. Gora Euskal Herriko langileria! Gora! Gora Euskal Herria estatuta! Gora! Gora Euskal Herria sozialista! Gora! Gora greba orokorra! Gora!